Kaixo, txorinetarrok, kaixo, zigoriturrita. Biteli. Ostiral aldu da. Honekin bisitarien eguna, ostiral bisitariak. Eta bisitak jasatzen ditugunean, nolan errez da dotoriak itxeko ideiak emote dutzu egunen eguna. Orduan, nik ideia lapurtu egin dut gaurkoan. Bai? Legunean jatetxe batera joan nintzen, eta hauen aukeratu baina, bazeukan itxura hona, dezen hauen bitu. Nik uste gaur hori ingotela, da holako plater kombinatu bat, eta gauza desberdinak izango ditu alde batetik, hau dut, batata eta patata erreak laban, gero, dilista gorriakin ingo humusa, honekin ingo saltza bat, eta gero izango da, sekretu iberiko azkenengo momentuan plantxan eitxia. Berez, hori izango da, sekretu iberiko plater kombinatua. Pikain. Zuk zekarri duzu. Nik Alberto daukat bisitan gaur, eta Alberto ze gustatzen zaio ginen. Arrautzak. Arrautza purgatorio erara. Egin behar ditu. Italiarra da? Italiarra, oso italiarra da errezeta bat, eta gero azalduko dut purgatorio izena zegati dan, baina bere historia badauka. Infernutik etorriko da. Badauka, holako lotura, baina gero kutziko ditu kontu. Vale, geroko zuria, daneria ontxaziko gara, eta hola nengo. Aragizalda urritzen utziko eta dilistagorriak 15 minutuz egosiko ditugu. Bitxartian batata eta patata zuritxu eta fin-fine bakiko ditugu, labeko erretilu baten jarri, oliba olia eta gatza botakotzau eta 20 minutuz errekau 180 gradura. Sekretua plantxan kozinaukou eta dilistekin ingo olako humus bat. Tainia, limoizukua, berakatza, kuminoa eta piperautza gehituz eta birrinduz. Eta gero eskenengo momentuan izango da aragisa, humusa, batatak eta saltza platerian jarri eta zerbitzatzea. Beraz, lehengo ingo duguna, da gero laina ahaztuta, izan dugu, da salda murrizten. Hori izango da azkenean gero, saltzatxo bat olan gainetik botateko. Loditzen danean. Beraz... Salda, aragi salda, eta hori konzentratzen utziko. Eta programak irauten daben bitxartian. Horre hongo da, plop-plop. Horre hongo da, aztu ingo dugu. Eta bitxartian, hasiko gara, kosinatzen. Eta hori, balengo gunean, joan nintzen orako eguneko menu batera. Eta han ikusi nagoen errezeta hau, eta pentsau jaten zehose, ideiak hartzeko beti jotzen dugu, liburutara, igual norbaitxei galdetzera, baina saltzen zara, egunen baten, gustatzen gatun jatetxe baten da, normalian, argitaratu itxen da beia eguneko menuak edo karta, eta behitu hori bai, ideiak hartzeko, idea politxa. Hori bai. Izenarekin bakarrik gauza asko gertatu aldea. Nahi dut esan, ez da berdina, zuk errezeta hori daztatzeko aukera izan baduzu. Gero da imaginazioa purtxo batekin jolastia. Baina, eta hor, gero da hori, hartu eta izenarekin, egia da, izenean, segun zer esaten duen, ja gauza asko kontatzen dizu, ez? Gaurko, ez da egit. Sekretua txingarretan, ez da egit, dilista humusarekin eta patata eta batata ohe batekin. Horrekin, ura dezakezu ez, lehen gota behin, ura txingarretan erre behar duzula, ez badukazu txingarra plantxan, ero labean egin da, humus bat, humus bat, azkenean ez dakizuna zara guma, hartu, liburuen baten behiratu, humusen enrezetak. Txitxirioak endu, normalian txitxirioak iten direlako, dilistak sartu, guk hemen babarrunenak behin izan ditugu. Eta gero hemen jartzen zaren patata eta batata gainerreta. Gainerreta edo labian nik ingo dena olako milorri bat da, baina, karo, nikenak isen zerako izan. Ina duzu pure batean, oin arriba pure bat izan alda, patatak egosita eta ero zanpatuta olio pixka batekin, ez da, ideia batzuk gutxiura era, guri hori osteleitzan, hasieran gure joten ginenean sukaldera, ia 3. mailan ginenean, hartu eta segun un ginen, aste bat egote ginen, lehengo hotzetan. Beste aste bat, lehengo beroak, beste aste bat arraiak, beste aste bat aragiak, eta beste aste bat postreak. Sukaldera jote ginenean, hartu eta gure irakasleak ematen zizkion errezetak osagaiekin eta izenarekin. Orduan zuk, hori ematen zizun ordu erdi, eta zuk horrekin atara behar zendun gutxi gora bera izenarekin da osagai horiekin nola jongo zen errezeta. Orduan, ez da gizer erregozita, o ez da gizer labean estofatuta, ero ez da gizer labean erreta. Hor, jakin behar zeinun, identifikatzen zein zan osagai nagusia, gero osagai nagusia horrek erregozita, egozita, labean, ero segun zer zan,
ze teknika zeraman hori prestatzeko, eta gero zeintzuk izango ziren lagungarriak. Eta lagungarri horiek ero saltza bat egongo basan. Eta hori dana gero zuk banatu imarzen nion, gero etortzen zan irakaslea, eta ber, mutilak, neska mutilak, ze pentsatu zuek gaurko errezetarekin? Hau, botatzen genion, bera, bale, hemen izango dela, hau izango da, honekin nasita, eta honekin pun. Eta zani, ezer guri inoiz bajute mainen toki batera, osagaiekin bakarrik jakitea nola egiten den plater bat, ez? Eta, bueno, hori bat, politxa da, hori politxa da, eta hori, bueno, hori ikasi behar da, azkenean ikasite dozu, lan egin da, eta orduak... Bizitzak erakuste dutzuna, eta hori nik, gizun ikusi izan duten, olako telebistan eta botatzen dituzten, olako sukaldaritza realitietan eta olakoetan bai oso tipikoa izaten da, esatetzie, inbiozue gazta tarta hau, eta orain hartu zuen poltsatxoak, joan supermerkatura, osagaiak erosi eta gero egintzazue. Gero, telebistako magia ez da nire intentzia hori apurtzea, baina, bueno, olakotan bai, kamaratik kanpo egoten die, erreztak pasatzen dutzie, trukuak eta batzu emote dutzie. Beraz, hortan jakin inbidase batzuk esaten daue, eske, batian, zerotik hasitxa eta eurak itxen daue errezetia. Hor, atzean, grabatzen, gehien harritzen dagoela, nik, eizan, realitia direnak zaizki gustatzen bat ere, zugaldekoak. Baina bate holan zapin egiten zaudela, eta ikusi, zegoen berzio bat umeekin, ez? Bai. Eta gero, egiten agertzen zen mutikua, neskatila, egiten zieten galderat, eta nola otu zaizu errezeta hoitea. Azten da berba egiten, eta esatezu. Ai, balaletxe. Ni baino hobeto dakizu kaldaritzar. Osea, nola argudiatzen duen hau pentsatu du, ze honekin, horrek bezaldean izan behar duen, gaur egunetan moduan, hemen pronterra ditzen dela. Asko ziurenik... Horako pantalla txiki bat azpian, eta irakurtzen doa. Baina, asko ziurenik zaletasunetik joango dira, eta nik uste dut, benetazkoak izango diela. Gauza batzuk bai, baina nik entzun nituena batzuk esaten dut. Hau horrela bada, mutia, horrela atera badu, hortik tiraka atara badu errezeta hau egitea, ez dakit, kontratatu desatela jatetxe batean. Kontratatu hartu desatela lanerako, ze torkizuna, latza dauka, eta, bueno, kontu zibili, zagian, sukalde burua kendu ingo du, 10 urtekin. Egia da, ontxe, umiak oso saliak diela batzuk gastronomia munduan eta ikuste dituzte seri horrek danak, realitiak. Gero gainera ontxe udalekuak dauz, reality horrenak orduan, sukaldaritza udalekuetara joaten die. Beraz, ostras. Bai, baina, bueno, gero hori praktikak ematizkizu gauza pilo bat, eta orduak sartzeak eta... Hombre, eta 8 urte daukala. Horreko praktika gutxi eta orduak gutxi osartuko zintuen. Hombre, horrek ez. Jolastu ere ingo du noizian behin, ero ez. Imaginatzean nahi dot. Bai. Baina, bueno, dana bezala, Patri, bada gente bat dala... Ez da egite, esate dute, ez da nor oso futbolario ona, segatik atera zan ona, jentea klasean zeudenean, bera ostikoak ematen zelako baloi bati, eta, hori gustatzen zitzaiola, eta eguneko 20 ordu baloi bati ostikoak ematen, ez dakit, eskupelotan jolasten, saskibolai jolasten pasatzen zituela, matematikak egiten. Ni, atzo, atzo goizian, eskolara joan baino harina, bikoteak esaten dit, behituek izertan da bilen da junitzen, eta aspertuta zegoela, eta zatiketak egiten hasi zen. Benetan? Bai, larritzen hasitan hau, aberneria estan. Ez da normala. Hartuta, aspertuta zegoela, eta zatiketak egiten hasi zen. Ostra! Egia da, hemendik esatea da noi, guraso zaten daik, zuen semeak hasieran, zuen seme alabantzako sarien munduko pertsona azkarrenak. Adinean gorantza doazerinean, 10 gorantza, hasiko zaizkizue, zatiketak, iru zenbatikoak. Azten dira, errealitatea deskubritzen. Hori da, eta galdetuko dizute gauzat, eta aita, lagunduko etxeko lan egiten. Hau, bai, ointxena torre itxaun, momentu baten, komunera jumar dut aurrena, hartu, telefonoa, nola dira, zatiketak 4 digitokoak. Zigor, zen bada, lau... Zeme, bai, hau oso erresa da, betxo. Hemen hartu behar duzu, truko errez badago, betxo. Zuk bideo batean ikusi duzula. Jartzen duzu hemen komatxo bat, eta gero ez dakizak, orduan honek da. Eta oraindik jarraitzen dute nireak oraindik erdi engainatuta dauzkat, pentsatzen bere aita dakila, laos. Zigor, bestela, dotzazue umiei esan, bakitzue, zuk eta
zure osoak, nik eta nire nahi, dana dakigu. Hori trukoa ja badakite. Ja ikasi dute, baina, karo, ezin gara egon bio batera, inoiz, gabonetan harrapatzen gaituzte, a ber, zue, bio, batera zebatela. A ber, zen bada 2327 erroa. Ostras, akata. Hori osaba daki. Nik horretan hori osaba daki. Eta osaba gero, esaten da, ala, berak zezenakin, bera jolas dezala, korrika ero alduen moduen. Bueno, honek erditxik moztuko ditut, ze patata bada askoz behi bigunaua, baina, bueno, patatak bauka... Bai, bestela mandolina batekin, ez? Bai, mandolina batekin ondo. Baina, holan, laua jartzen, mende moztuta, askoz behi egonkorraua da, beraz, honekin ingot. Oitura hon bada hori. Honek finak. Bueno, azkenean goaz, gaurko gaira, dilistak, Illarzabala ero Siziria ere deitzen zeiena. Siziria? Illarzabala, ez da zeko Illarzabala, bai. Nik ekarrizkizut, bi azepzio berri dilistei deitzeko, eta beste entzako, ero gurean mandako eta izebendako eta lentejak. Bai, eta zigon, lehena utziazu gauza bat esaten, ze honek ezagotzuet, egosiko nitxula, 15 minutuan edo. Honek dilistak gorria die. Ez die dilista pardinak edo horrek kastellanak erabiltze ditugunak, baizik eta gorrixak orduan, egozketa, bai, gutxi bie dauen, nire mama Juanitak, hemen, hau... Bai, hori erosi zaura, eta dilista normal batzuk bezala txoixoakin jarri. Ez da funtzionatzen. Bai, hauek asalik ez daukate, eta gainera, bueno, oso egokia dira gaur bezala humus bat egiteko, ero pure bat ero egiteko. Hauek Indian da hor ohitura handia daukatera egiteko, eta sopetan da horrela erabiltzen dira, eta segituan desegin egiten dira. Ez daukaz zer ikusirik, gure betiko dilistekin. Baita esatea ere, askoz, asalik ez daukaten ez, digestiorako eta askoz hobeak direla, eta, bueno, gaur egingo duen errezeta batean, ero beste errezeta batean, gero nahi badiogu puntu krematxu ematea, zerbaitik gero gorputza ematea, dilista hauek gozo puntu emango diote, eta gaina desegin ingo dira, eta ez dira ikusiko. Orduan, beste eltzekarioa prestatzen nahi ganean, eskukada botatzen badiozu, ez dio zapore igolan emango da esan, zer da hau, eta gainera, desegin egiten dira bat, eta gorputza ematen dute. Eta hori da, patrein, hori, berak esaten da, amamari gertatu zitzaiola, betiko dilista bezala joan egitera, eta hauek egiten dira, bueno, deseginera, txikitxo, pure. Hori da, hemen jarriko oinarri bezala, olako molde baten, horixua, eta joango gara geruzaka, edo nahi dugun bezala, batata eta patata jartzen. Beraz, olako geruzako. Labea zenbatean dago zu, Petri? Labea daukat 200 gradutan. Vale. Oso ondo. Bueno, gero daude lepui dilistak, Frantziako izen bereko eskualdean ekoizten direla, eta, bueno, hauek ezaguna dira, kalidade handiko dilistak, ez dute albidoi askorik, eta niko zapore delikatua. Hauei deitzen diete bai, kabiar vegetala deitzen diete. Kabiar bezala ero deitzen diena, baita dilista, beluga dilistak direnak, txikitxoak, beltzak direnak, eta baita dilista frantziskotarrak deitzen zaiela, frantziskotar fraien soinekoan, ero erroparen itxura daukatelakoa zenean, bueno, beltza dira, eta hauei ere, beluga ditzen bazaio, hauei kabiarra ere ditzen zaio. Honek, pui horrek zuka ipatu dituzunak, horrek izaten die berde antzerakoak, ez? Berde aldera, hori da. Berde aldera jortzen da. Hemen txek, geruza eta geruzen artean, gatza botatzea. Zer, bestela, gainetik botatzen dut bakarrik, gaineko patatak gatzitxak egongo die, bestiak ez. Hemen ingen ituen antzera, konte gaztarekin indako olako pastel bat ingen duen, eta geruza ezberdina jote ziren patatanak, tartean, gurina eta konte gazta. Hau esan dezagun, berzio osasuntxuagoa, eta duela aste gutxi egin genituen hauek ostoretutakoak, ojaldratutako patatak, eta horietan berdina izan zen. Geruzaka, honekin olako labeko paperarekin jarriak, gatza geruzaren artean, laberatu, eta gero hori bai, honek ateratzakoan pixua jarri, gero nahi ingenuena zan, behin ostutakoan, xerratan moztu, tamaina holan patata tamaina, eta ero olio berotan frigitzea, ez? Kurruskari geratu dadin, ze kozinatu, labean kozinatu ziren patata hauek, ez? Orduan, bueno, aukerak, datorren astean niko egingo ditut, ez da, datorren astean ero, urrengoan, honek nola da, panadera erako patatak, baina beste ikutu batek. Oso, no? Osa, berezixak joango dira. Bai.
Oso ondo. 200 grautara zenba denbora, Patri? 180, 30 minutu. Ah, bale. 200 esan duzu lehen da. Ai, 200, Ah, parkatu. bueno. 200 gainera gero zu labia 200 erabili oso, ez? Bai, nik purgatorioan bukatu behar dugu gaurko saioa, orduan bero behar dut nik labea gero. Oso ondo. Bero utziko zut, baina, bitxuenei, pare bat minutu falta jako, Bale? segitxuen etorriko gara, Ah, bale. eta holan, ingo holan, apurtxo bat aurrekatu. Eta behitxu zelan geratzen dien, honek egositxa dauzenien ja, hori erdi desegin da, ja, listo. Begirako ez die, holan, ez da, Ez, itxura aldetik. hori olako pastilla bat edo, baina benetan zaporia, egia da, dilistana dela. Bai. Hola nintzen baitxuzu ez, egia da, urriakin zerbitzatzeko oituria badauela, baina zaporia berez da, lentejana. Hor, bakizue, astean gomendatzen dutela 3 egunetan lekaleak jatea, eta beti jendea, hori, lekaleak eta hitz egiten duzunean, imagin, Patrik esan dugu, txorixoarekin, saieskiarekin, eta hori, koiarakin jatekoa, baina, humus bat indezakezue, ensalada indezakezue, txigortuta jana dituzue lekaleak ere bai, labean erreta, albundigako lan bolak be bai. Aukera pila bat daude, eta orduan, beste, nik egin nuen baita, dilistakin inituen, nola dau bestea, egiten dira txitsirio falafela baina alda, deiela azkenean olako, albondiga antzeko batzuk ero, baina berez txitsirio beratuekin egiten dela, eta horretarako, hau dilista gorria oso ondo etortzen da, egiten duzu pixka beratzen bakarrik jarri, eta 6 jun erabili aldo zuela, eta, aukera pila bat daude. Eta azkenean, humusak normalak eramaten dauen osagaiak, tainia, oliba olianiko bai jarri hotzat, berak atza hor da bilela berantza pixkanaka, badoa. Joaten, eta nik kuminoa botatze hotzat, eta humusa, holan, normala txitsirioina jate dutenean, pipera hotza jate hotzat, gainetik apaintzeko eta zerbitzatzeko garaia. Baina kasunetan bai? Bai, nik hauek kuminoa eta beti gainean botaten izan. Hola, nasketari inoiz, beti gainean. Eta hori egia da, gero Jordanian izan ginenean eta han kumino... Potenti esan. Botatzen, baina gutxi botatzen zete, piperra hotzak egin bat, eta hori bai, han zegoen. Tainia bintzat janari guztietan, ogiarekin da jateko, eta humusak zoragarriak. Hemen baino, harina, guk hemen egiten dituguna baino, pixkal likidu hau zienan. Bai, oso goxuak, oso krematxuak. Oso goxuak. Bueno, labean zer daukagu? Patata eta batata. Hemen oitxura patata jateko dauzkagu, batatak egia esan fruta dendak gehienetan da izaten ditugu, eta hemen prestatu izan ditugu batatakin, labean erretako batatak eta, ez mikroin labea esan. Mikroin. Bale, ez da nagoen nik zezan. Kafesnea berotzen dugut. Bale. Bueno, hor, oitxura daukagu patata, baina batatarekin izan ditu hainbat errezeta, eta, ez dakit, nik uste dut izango dela jenteak, bakizu batatan zaporea pixka gozo aldera dela, ez? Bai. Zapore dultzea daukala, baina pureak eta egiteko, oso ondo etortzen da, eta, kuia, kalabazan, purea gustatzen zaizuen nahi, batatarekin indako ere gustatuko zaizuela, ze baita oso goxoa da. Orokorrean hemen gehien ikusten dana, batata hau laranja da, kolorez berdinetako da, eta hau da hori, Patrik erabilituen hemen marroi antzekoa kanpotik, eta ero aragia laranja daukara. Bada euskaixa edo? Bai. Gero dago batata zuria. Horrek ez dauka hainbeste zaporeik eta gozo gintzen de desente erabiltzen da. Horea juka edo? No, beste gauza da. Ez, batata zuria. Bai, ez dauka jukarekin testuran eta, juka azkenean sustrai luzea da, honenaz. Da, formatik eta beste batata moduan. Bai. Gero dago batata morea, honen lur zaporea daukala esate dute olako ikutu bat. Eta hau da, trinkotasuna eta zaporea temateko platerei. Gero, hau baien nuela ezautzenik, satsu maimo. Satsu maimo? Edo batata japoniarra. Azal morea eta barnealdea dauka kolore horia. Laranja bezala, bai? Bai. Enakixen izena baina ikusi izan dut, bai? Hau ere, ereiko zapore gozoa dauka eta gozo gintzen da erabiltzen da. Eta gero dago batata arroza. Bai, eta honek batata zurien antzekoa da, baina sal arroza dauka. Eta zapore gozoagoa. Zuriak esan dugu zapore gutxi daukala, honek zapore gozoagoa. Eta,
hemen esaten duna, patatataz hitz egiten duena, guk uste gu dena dakiula, baina hainbat eta hainbat patata mota ezberdin daude, eta batatak ere, berdinak, eta dakienak erabiliko ditu bakoitza behar dan gauzetarako, guk hemen arroza, arroza hartu, eta gu badakigu, arroz luzeak guarnizio moduan erabiliko denula, gero bomba arroza paella bat egiteko erabiliko denula, gero honek beste hauek handiak, honek arborioak eta horrek risotto bat, batata eta patatakin kontrolatzen duena badaki, hau horia erabiliko dut, ontako. Beste honetako. Orduan, Bai, azkenean erabilera desberdina edia. Nik humusakin gomendatzen dut zuetena da, lehengo jarrizuk jarri biosuna, eta gero probatzen joan, ze jarriotzak gatza, jarriotza dana, baina nik uste dut, lehen jarriotzak. Gehiago hasiko, eta nik uste dut? Bai, hor, berriz, hartuko da hemen, ni beti berdina zate dut. Zerbait eri ez du balio, gatza bota diot. Bai, bota diozu oso ondo, hasieran ikusi zaitu botatzen. Dastatu duzu zerbitzatu baino lehen? Ez. Orduan, naiz eta gatza bota, probatu espada, eta gero ikusi puntua zein dan. Dena, sukaldetik atera baino lehen, dena probatu egin behar da. Zuk zigorontxe purgatorio arrautzak egin goitxuz, ezta? Bai. Bere zekarri oso gisa, ezta? Niko gisa ekarri dut. Bai. Ondago. Baina gero niretzako behar dut. Zuretzako bakarrik? Bai, noski. Nik esaten dutzun hau probatzeko. Baina eskutuan dukat. Ze pentsatzen dozu? Bai. Ontxe, zura rautzak itxen baitugu, ze behitu niriek, labekuai gutxi faltakako ontxe. Ni labea 200 gradutara 7 minutu behar dut. Bale, nik 10 dauzkat, baina, zuria itxen badugu. Bale, eta ero... Eta gero niria, eta gero zure da aldatzen goiaz. Bai. Arazoi gabe. Eta horrein bukatzen dugu, ze hau nahi dut, azkenengo momentuan plantxan ondo. Plater nagusi moduan hau beto da. Orduan, arrautzak ditu. Dastatzen ditu arrautzak, eta ero bukatzen du, Ez que zare honena. Zein larra dukazun, Patri? Crossfitera noia. Arrautzak purgatorio erara. Amen. Zuek hor eta gu hemen. Bueno, bai, arrautzatzuk, ni berez beste bertzio ezberdina daude, habiteko nik ikusituen danak gehiena die sartaian itzen dira, eta die azkenean tomate saltza bat, pikantea izan behar duena, eta sartaian da, guk hemen itzen ditu arrautzakin da. Guk labea martxan dagoen hontan beste berzio bat ingo dut, eta hau izango da nire berzioa. Bustinezko kasolatxo batzuetan, tomatea jarriko dugu, gero gazta krematxua, eta gainean 2 arrautza kraskatuko ditu. Gatza, piper beltza, pipermina gehitu, gero gaztarekin ondo estali, eta 200 gradutara 7 minutu sartuko ditu labera. Bien bitartean, ogia xerretan moztu, eta sartaian txigortuko dugu. Arrautza gehinda dodenean, boilurra gainetik birrindu, eta ogi honekin zerbitzatu. Boilurra eta dana dauka. Hau da 2.0. Berez hanik besta... Originalak ez? Originalak albaka botatzen diote. Albaka ostorik eneukanez, boiurra ekarri dut eta boiurra botako diogu. Ordo, berez, tomate saltza bat. Etxean inako tomate saltza, ez tomate birrindua, tomate saltza. Tomate frigitua. Hori da. Tomate saltza. Jarriko, goiara, hemen garrantzitsua da, laberan sartu aldogun, olako katiluen baten jartzea. Vale, eta zein da izenan jatorria, egia da, hori arrautzak purgatorio erara, hau da, infernutik datoz edo jendiak esango dago, nundi dator izena. Errez da, tipikoa da, zigorrek lehen olaxe egin dauz, Italiakoa, Napolesekoa, eta, bueno, ointxe, erdialdean, Italia erdigunean pila basabaldu dena, ze oso erresa da iteko, eta oso goxua da. Eta azkenean esaten da, izena datorrela, ze Napoleonesen badauz kapera pila bat, elixetakoak, eta kaperen iruditan agertzen die harimak holan sutan bilduta. Eta horren itxura da menduka, ero? Sufritzen dauela edo, eta horregatik arrautzak purgatorio erara. Horti datorrela. Esaten da hori, berez dala, tomatea izango zala orzua, eta gero arrautzak izango zela harimak ero hortik. Harimak, pertsonak edo bai. Bai, hortik, holako zerbait. Berez gazta krematxua ere, beste berzioetan, ez du eramaten, baina gure gaurko berzioak, esan bezala, hau da, gure berzioa, gazta krematxo eramango du, eta orain, tomatea bota dugu, gazta, eta... Pikante puntu ikustot, beraz, pipermina be, ez? Pipermina, bestela? Kontuz.
hor txita hongo da barruan, muitxu jen. Berez egin dute sartai batean hartu, baratxuria talen bat emate gertzen du, pipermin punta bat, eta hor tomatea bota. Gero, arrautzak kreskatu, eta berdina hartu, gero, sarteia tapa jarri, eta albakostu batzuekin, baina guk, gaurko bertzioa, ikusten duzu moduen, piperminez, ondo doana, Ondo. Ba horrela, bi arrotzak kraskatu, eta gero gatza eta piper beltza gainetik botako digu, eta parmako, olako pekorino, olako gazta ondu bat berdi zait, idia zabal bat bada ere, balio digu, Hori igertzen da italian asmatuta dala, Euskal Herrixen asmatuta egoten bazan, izango zen pisto bat arrautzak, eta laberatuta edo, horako zehose, gazta, ez dut zagun batako, zegia da guk, gazta postre moduan jaten dugula, kontsumitzen dugula gehiago, plateretan baino, Euskal Herriko gastronomian, baina italian, gazta pila bat erabiltzen dago. Kasunetan, grana padano gazta edo parmesano gazta, holan ardi edo behi gazta ondu bat, ezinbestekoa da. Hau, grana padano gazta, Italiako monje batzuk asmatu zabien 12. mendian. Bai, lehen itzen zan, esne soberakinak aprobetxatzeko, eta prozesua zan parmigiano rillano, hau da, parmako gazta, horrek hori zan ezagunena. Hau merkeagoa zan, ez? Grana padano berez merkeagoa da, grana padano eta parmesano gazta, nahiko antzerakoa die, zaporian, testuran, begibiztan, baina parmigiano rellanok edo parmesano gaztak, ezagutzen dugunak parmako gaztak, bitxu bakarrik hasi bida, hemen behi arraza honek izan bidie, oso prozesu lotu eramaten dago, orduan lan gehiago dauka, eta normaladan bezala presixuen bebai igartzen da. Baina, adibidez, grana padanoak, arauak ez dira izorrotzak, ez? Ez dira izorrotzak, euska jatorrizko izendapena da, orduan, euska arau batzuk, baina, ia eskualde edozein eskualdetan aldaein, eta, holaxe, eta merkiagoa izaten da normalian. Patatak eta oraindik beste 8 minutu dinote Patre, hor daude. Vale, orduan bixa batera atarako ditugu, ez? Bai, hori da bitu, honi, oin. Perfecto. 7 minutu. Eta, listo. Eta bitartean jungo naiz, hori, ogia xerratan moztuko dut. Bai. Eta olio pixka batekin, ero labea martxan daukagun hontan, hartu xerratan moztu, eta patatakin datokirik ez daukadalako. Ez ziote martxa honi? Vale, listo. Labean sartu alko genituzke, eta labean erre baita, baina, esaten da, patatakin eta bestekin da, tokirik ez daukagunez, sartaian ingo itxu. Jose ona. Obixa be, holan, gordinek egoten bada. Baina, gehiago, lanik, berda, beti, hemen, hau moztu, eta gero geldi goten bada. Pintxoekin behar baituzu, handia hogei izateko, moztu beharrean horran, hau garrantzitsua da, hartu eta luzetara moztu beti. Horrela, ikusten duzue, hogi gehiago jartzen da, eta tamaino, normalen ez, pintxoak horrelako, eta oinarri ere hobe izaten da, zabalduko da. Bai, holan, askoz be, dotori hau geratzen da, politxagoa be, ez dakit hori Enrique Azkoagak, zuri hobisa sexapil gastronomia tendentzian sartuko zen edo ez. Sexapila bakitzu, pertsona bat igual, ez dakit, liraina danian edo, erakargarria pentsatzen gatzunean, honek dauka sexapila, ez? Eta sukaldaritzarekin eta sukaldaritzakin daulotuta, zeberak esaten zauen, 60. hamarkadatik 80. hamarkadara arte, hor, betako gastronomiai, sexapil gastronomia deitzen zotan. Azkenean, egia da, basan oso liraina, doktoretxua, gero etorri izan minimalismoa, baina hamarkada horreitan, bai egoten zala, holan, pia gauza da... Pena da, behitu, Julen utzi dio liburu bat, gai baten inguruen hitz egiteko, eta Alberto eta ongara ikusten... Bertako argazkiak, zer ezetak, nola zien danak... Oso rokoko. Baina rokoko oso, baina antzan... Dana, ze forma, arrai itxura eman, hartu gero zegoen batzala egiten zuten, olako ahatea, ero faixana ez da izan zen labean, baina egiten zioten gainen, olako bainu bat, ez dakit zerena, zer da, lana zeukan hori egiteak, nik ez da nola zerbitzatzen zuten hori. Baina,
Bai, eta horako formak ematen ziren animalixanak, gero janaraixa bai tindatu itxen zan, margotu itxen zan, erakarrik reixaua izateko, eta horako gauzak, gaur egunen pentsatzen dugula artifizialak diela, baina ezkenean moda eta tendentzia bat izan zan gastronomian bebai. Gaur egungo platerak ikusten bazitxusten, edo Enrik Azkoaga honek ikusten bazitxun gaur egungo lan gauza minimalistak esango zan, hau da gauza sosua, eta ez dakit, bueno. Bai, baina garaikoa. Garaian garaikoa. Zorionez denborak, ero zoritxarrez, aldatzen juten dira, garaiak, eta ia da, jaskerakin, ez? Guri, ez du izaizu gertatzen duela urte batzuetako argazkiak ikusi, eta, ilea moskerak, jaskerak, eta iruditzez esku... Hona joten ditzen nik? Horako flekillo. Garaian eramaten zana, nik ikusi dut. Nire garraina luzean, atzetiko lan, hemen atzetiko lan. Nik ikusi dut zure argazkixak, ikusi eta Alberto nago gara nire luzea. Baina Alberto, zuk ez duzu ikusi honek kanpai duen galtzakin. Bai. Holan, Alberto, diskopetzetat, bera, holan. Astigarragako diskostu. Han, goian igoten zan, eta zan erregea, Pena jubilatu zaigula, baina, momentu honak pasa ditugu gure Albertok. Ai, Alberto. Ogia, txigortzen, ezerrez, boilurra bakarri falta zego, eta purgatoriotik oraindik ateratzeko 3 minutu falta zizkio, eta, gero behiratuko ditugu patata nola dauden, eta esan dauko Patri, igual, aurrena hau du astatzen dugu, eta gero, zureak gero azpiz, egin bar da, sekretu momentuan. Bai, sekretu momentuan egin, eta gero ja, platera paintzia, zebeste dana egin ja. Ogia esatako nahi zen du? Biteli galdera bat. Esan. Basara horrek arrautzak gutxi namuki hori kontrrek? Janbiar bada, gauza txarrauak probau ditut hemen. Bai. Txokolatea eta txoixo gitartekoa bezala. Zenbat aldiz haitu beharko da horinik? Zenbat aldiz? Zego xo. Gorringoak gordine jate ditu. Gorringoa bai, zuringoa dau. Hortxe, puntuan. Hau, atzera, berua da hola. Atentxe. Eta boiurra. Hone, boiurra, boiurra ez bako zuen, boiurra olioa, boiurra botoan ekartzen duen ur hori, esentzia hori bepiskat bota aldiezue. Baina, hemen, tipiko aldera joan da, albaka osto batzuk, izaten da, normalean botatzen dana. Zu, nahasi izan dituzu eskualdiak, eta esan duzu, Napolikoa da, baina Piamonteko ikutua emango diot, ez? Baita ere. Balio dit, oso ondo. Nola esan duzu, Piamonte? Bai, hemen indudana, nasketa bat, Piamonte aldera jo naiz da, bertako boilurra, ezaguna mundu guztian, bertako urrak bezala oso onak direla, eta horrekin inditugu gure purgatorioerako arrautza zoragarri hauek ogiarekin jatekoak lagunok, hau aurrena eta itxoin. Oraindik sekretu bat daukagu zuei kontatzeko eta. Bai, txerri sekretu bat. Hau be, holaxe. Ja, baina, aukeran... Eskaraien zauen leku bat, dago saltzeko itzen zituzten tostadak, eta holaxe. Ogi, plantxanen ja eta olixoakin, frikitxu aldera, probitxuan tostada honenak. Ja, nun dago gorringoa, baina... Hor, baina gazta geruza bat bitu. Hemen betu, hemen ataratzen da. Gazta geruza intzaio gainean... Bitu, gorringo zuan, etzen. Hala! Maniko bai, enbedixan moztazu. Zego xua. Purgatorio hau bada, zeruranok nahiko du, Joan. Baietz. Eta, begia esan. Benetan goxua. Bai, behitu, pikantea ez diot hartzen noen dik, Baina, zuk jan. Guk hau jango du. Patriren patata nik uste badaudela. Bai. Eta ingo duguna, hau jaso, eta zure errezetakin jarrituko du. Ontxe bai, patatak enja, eta segitxuan ezeko gara, sarda bero dagoenean. Oso ondo. Gure sekretuaken. Nik bizarritzen moztukot, eta ikusten zuen sekretuak gantza baukala,
Gantza hau ez da kendu bir inoiz. Eta ordan sartaian ez da ere, zer, ez? Bera bakarrik botatzen duenakin nahikoa. Nik oliba olio pixka botatzen dutzat, Bai. Barata gustate jat, bai. Baina berez ez luke, ez du zertan, bero-beroa baldin baukago, horre berak botako duen gantzarekin nahikoa. Apurtxo baina. Venga, Patri, zer da bioeskuragarritasuna? Bioeskuragarritasuna. Bai, a ber, dilistak egin dituzu humusa. Bai. Dilistak zer daukate asko, zea zerbak bezala ero... Burdina. Burdina, oso onda. Orduan gu hori jaten ari bagara, zerbait osasuntxua jaten ari gara, eta hori. Bai. Baina, zuk hori hartuta ero, dilista horiek janan da ero zerbait burdina asko daukana, kafe bat, erote bat hartzen baduzu, ez du ia zertarako balio. Zegatik, horrek dana desegin iten dau. ekidin iten du gure gorputzak zurgatzea. Orduan, gu janaldugu zerbait oso osasungarria, baina segun zerekin kombinatzen dugun, bai, ba, ez ditugu bere onura jasoko, hau da. Bai, gu niri hau gainean, dietista jarri zian, ni burnia oso baju izaten nuen, eta berak esaten zian, bai, jartze zizkian menu batzuk, elikadei batzuk, baina gero esaten zian. Eta batez ere kafea, goratzen naiz, esaten zian. Zigor, gero kaferik ezerrez, zezuk ni suplementazio moduen pastilla batzuk, pilula batzuk hartzen dituen, bai, burniarenak, baina gero esaten zian, gero kafe hartzen baduzu, ez du ezertarako balio. Horrekin hartu behar duzu, C vitamina daukan zerbait. C vitaminak laguntzen digulako burnia zurgatzen. Da batez ere nik goratzen naiz, hiltzeatuta daukat, burniaren kontua, kontu izan behar nuen, nik hartu nuen pilula hori burnian azala, baina gero kafesne batekin bultza egiten banion, bantzak gorputzak ez du zurgatzen. Txarto bai, ez zolan. Orduan zein bida, kafia da atea ez hartu bazkaldu ez zien? Segun, bueno, a ber, gabeziak baldin badauzkazu, eta hori da, kasuetan, nahi dut esan, zure gorputzak, ba hori anemia, zaldi anemia badaukazu, eta ezin baduzu, eta burnia bai ero bai behar baduzu, ba komeniko zan, behintzat horiek hartzen dituzunean, gorputzari denbora bat ematea, burni hori asimilatzeko, eta gero kafea nahita nahi eskoa bada zure dietan, ba kafe hori berandu hau hartzea. Eta berandu hau hartzea ordu batzuk esan nahi du, Bai. Orduan denbora eman behar dugu gure gorputzari hori zurgatzeko. Eta horrek dauka izena bioeskuragarritasuna. Bai. Eta hori da, ba orduan, claro, nik egia esan, gogoratzen nahi zau, badakirala argi eta garbi nola zan, burniarena, baina, bueno, ba omen daude, gauzak gehiagotan, ba, segun zer hartzen dugun, kombinatuta, bezez, ero, esneki batekin ero, esnekiak ere badukatela hori, ez dizula ondo zurgatzen uzten, zuk, ba, berez behar duzun, ero, onuran hartu duzu, elikagai hori janduzu, onura horiek horren onurak hartzeko, ez da, behartzen duelako, ba, burnilla o magnesioa edo denalakoa, eta ez dizu ematen. Orduan, jakinin behar da, baina hori nahi dut esan, kaso estremoetan, ba, jentea beharrezkoa duenean, burni hori baiero, baia. Bai, gu etxean ez garela horrekin kezkatu behar. Gu ez, ni holan, egunerokotasunean da holan ez duela behar, baina, ba, kasu horietan jendeak zeintzuk nahi eta nahi ez behar duten, ba, komeni izaten da, ez? Hor, bueno, ba, urdun dauden emakumeak eta bai burnia baju izaten dute, bai. Eta hor badaude kasu batzuk, eta nik esaten zuet, ni bakarriko burniaren kasu daukat, bizitu izan dudalako, eta gauzak horrela ikasten dira ondo. Norberak bere azalean bizitu izan dituenean, eta ni hordan, bueno, ba, suplementazio hartzen nuen, gero, goratzen naiz, Ermuraino juten itzen, ze Ermun zegoen Durangaldeko arategi bakarra, ja ez dagoena, moxal aragia saltzen dutela, eta moxalan aragiak burni asko dauka, eta ni ba puntu hortan ibilintzen, ze egia da, ba, ostra, gehien bat kirola egiten zaudenean, da konpetitzeko entrenatzen duzunean pila, eta ero bat batean utzik zure gorputza utzi dauenean, da ez dakizu zegatik ondo jaten nahi. Eskenean, kezkatu itzen zara, da, bueno, horrek azalpen logiko bat ematotza, beraz. Bai, ni burnia bajo egiten nuela, eta, bueno, gaur egun lasai gauzak altu dauzkat, altuegi gauza batzuetan, komeni dana, baina, bueno, esaten da moden adin batetik aurrera, Dios, nola kostatzen dan pixuak entzea. Bueno, ja, hiltzatuta geratzen dira horrek koipiak bai. Maite naute. Nerekin esaten dana forever. Hori da, bizitza osua eman dago zurekin, beraz. Bai. Maite zaitxuzte. Hemen ezautzuet, lehen, hau azkenean plateatu digauela, plater kombinatu bat izango bazan bezala. Orduan hementxe patatak eta patata errea jarri ditugu, hementxe humus apurtxo bat, aragia, sekretu iberikoa, hementxe haukat murriztu egun saltza,
pila bat murriztu da, beraz. Betu gaietik botako zau, horan apurtxo baten, patata ibe, ondo etorte jako. Bai. Japa, hala. Eta ero, tipurina apurtxo bat. Oso, no? Holaxe, gainetik. Patate bakarrik bota bezat. Ni hemen labanak eta zardeskak eta Danakin. Ateratzen. Sartai hau ez du behar. Ez. Atzera. Apurtxo bat garbituko. Eta esanako alem, egoten zan garai bat, aragisa, txerrixen aragisa, ezin zara gordinik jan, ze jende ematen zatzen kristoneko atzeria. Gaur egun, sekretua baldin bada, olako, ez dakit, azpizun bat edo izatekotan, ez dut esan plantxa buelta eta holan gordinik, baina egia da, segurtasun puntotik... teorian, gaur egun ia edozein gutxi egin da jan dezakegu. Bai. Orduan, egia da, inori zaigula sartzen, baina hemen jan genduen txuleta ondua, txerriarena, eta minutu bat alde batetik, minutu bestetik, eta barruti jan genduen, behi txuleta baten bezala, eta zoragarri hon zan, Uniko, lehen hiltzatuta euskal beste hausatzu be, bada, kulturala da. Bai. Kultura da. Baina ez haitxezek eskatuz, segur-segurua da. Eta hemen gure txerri sekretua humusakin, batatakin eta saltzakin. Hemen komeni ba, apurtxo bat, danetik probatzia lehenengo patata. Banaka, ni kombinazio, ni kombinatu bat dut. Bai. Uste? Laura patera? Laurak, kontutan hartzen dut, xerrasko hartzen bozu labana, holan, gurina igurtzeko gixan. Hau guarnizioa bat da. Nahi dut izan, patata eta patata. Ez, labana hartzen bozu bat, logikoa hua dela. Moltu dit. Moztu otzu bai, 10 minutu ostien. Bueno. Aztea ez daukate pazientzirik, Ai, etorriko zaizu zuri ere lasaitzeko. Ni hemen bai banabile. Claro. Esatzu zuri eta ni hemen nabile. Oso, bitu. Humusa, puntazo bat. Kombinazioa oso ondo da, berenda. Ona, ostiralari eta asteari bukaera emateko modu ezin hobea, eta gu pentsatzen goaz ostiralean, ez astiralean zen pensatu, ziur, gozo gongo dela, bitu, ni gaina tradizialdera, euskal pastela iteko gogu dauk. Espaldi ez du dara. Bai, hori gara. baina mesez ez egin mazpesekin, bale? Venga, gran pasekin. Azte lehen dut. Azte buru una pasada, agur.